Orduan 25 urte nituen, eta gaztia eta borroka giroa, terrore giro bat zen, beldurra, ikara, zigorra, besteketzen. Eta, jakin genunean, hiltzorien zegoela, esperantzak sortu zitzegoen ez. Ja, aldaketa dator. Baina, zoritxarrez, ikusi dugu aldaketa, ez dela, halako aldaketa izan. Ez dela usturarik eman. Aldatu zen, baina, kontinuum bat. Orduan, egun oso alaia izan zen guretzako. Tabernetan ibili ginela badakit, eta pospozik eta ospatzen, eta ezin zen hori zer esan, dena, eozer gauzatik kartzela zen. Eozer gauza, gore Euskadi izate bat zenun, edo ezakit, desberdin pentsatze bat zenun, ja, zigorra. Eta ikusi da, claro, eta haien jarraitzaileak, haiek zigortu, etxituzten epaitu, garai hartako diktadore guzti horiek denak, ez dira epaituak izan, eta epailaiek berdin jarritzen dute, eta orduan gaur egungo eskubila, hori da, haiek jarritzaileak. Eta gaur egun borrokatzen dutenak, gure zidatetan, garai hartan borrokatzen zutenen ondorengoak. Hori ikusten da, garri. Okerrena da, ikusten ditutenean ni behintzat, gazte jendioi, bandera, eskubiko jendioi ez, diktadura hoi babesten. Gaur egungo gazteak hoi babestu dezakete diktadura bat. Orduan, non daude, garai hartako eraileak, zigortuak, ume lapurtuak, emakume zigortuak, dena zigorra zen eta hori defenditu behar da, gaur egun. 50 urte pasatak geho. Ez dakit, askotan irutzen zait, tristura emateitz. Orduan, alako borrokak egiten ziren, beste jende, ze huelgak egiten ziren, aldatu nahi zen, eta dena zigorra zen. Bera, ez materiotz izan diren, non galditu dira, zein zigortu dute, gaur egun gozuk uste, juezak eta ze impunidadia dakaten, ze indarra dakaten. Haien jarripena da, oso ondo lotuta utzi zuen Frankok.